Abenduaren 15etik aurrera, Arabako Errioxako biztanleek Logroñoko osasun zerbitzura jo ahal izango dute berriro. Euskadiko eta Errioxako gobernuek sinatu duten akordioaren ondorioa da hau. Sinadura honekin, egoera desblokeatu eginda eta zein izan behar den bi gobernuen arteko harremeneri buruz negoziazioak hasiko dira. Bengoa sailburuak azaldu duenez, Eusko Jaurlaritzak prestazio asistentzialei arreta eta garrantzi gehiago ematen die prestazio ekonomikoei baino. Azken hauek, izatekotan, koesio fondoak ordaindu beharko lukeela azaldu du sailburuak.